Bueno, hemen gaude azokan neska kuadrilla batekin, zuek nondik etorri zarete? Ermutik. Ermutik, ikastetxearekin etorri zarete, ala? Bai, anaitasuna. Anaitasuna ikastetxetik, eta, bueno, ez dakit zeu zer erosi duzuen, erosteko asmorik duzuen? Ez nebeltza eta Kenzazpiren disko berrian. Zeuek baita? Ez. Ez, zuk zer bez? Ez, oraingo erostera. Bai. Eta, bueno, ez dakit urtero etortzeko ohitura duzuen, ala? Urtero edo iaia urtero gustatzen zaigu etortzea. Eta bestela urtean zer erosten dituzue diskoak, ez? Batzuk. Eta Liburuak baita? Bai. Ez da gaur hemen libururik erosteko asmorik duzun? Ez, gaur ez, baina diskoak eta ikusi ditugu. Ba, oso ondo, eskerrik asko eta ondo pasa gaur. Vale, agur. Bueno, hemen jarraitzen dugu postuetan dabilen jendearekin berba egiten, oraingoan Gasteiztik etorri diren Monika eta Maialen harrapolitugu. Egunon, Maialen? Egunon. Bueno, ikusi zaituztegu hemen, Apirritxe eta Porrotxen postuan, ez dakit postu asko ikusi dituzuen, gauza asko erosi dituzuen, edo? 10 minutu heldu garela, ez da lastana? Bai. Ze, bueltatxo bat ematen, lehenengo esan dio begirada bat eman bar dela, eta gero ja, zer eroseko dugu, bai. Hori da, ez dakit liburuak, diskak, edo zer eroriko den? Edo jolazaden bat, ez da? Bai. Zer nahi duzula, ez dana? Ipintzoa? Liburua. Ondo, eta amak ez dakit zerbait erango duen etxera? Bai, segura azkizio zer hartuko dugu, ez da, ez dana? Bai. Ba, Monika eta Maialen, eskerrik asko. Bale, zuei. Venga, agur.